Eta laugarren bikotie pres bebai, trikitixa harinarin eta rantxera bat joteko, Eibartik eta Mungitik datoz, eta euredi Jon Euria eta Julene Otegi, txalo bero bat eurentzat. Eroan taupada soinuan arnasa, aspalditik gustoko daukagun jolasa. Herririk herri eta plazarikan plaza, ez beralako nekatzen naiz denbora pasa. Gustokoa degula ez alda nabari, trikitixaz gozatuz kantari. Gure piezak zuentzat naiz diren opari, zuek gozaraztea da guretzako sari. Altzadrgitza, aupanska, eman! Itzigabe adieraziz, makina bat sentimendu, sarritan hileak puntan jartzea ere lortzen du. Negarra eta malkoa ezin gatibu mantendu, bapatean milak ez da nola dizkigun aldendu. Bai, Ozizaurinean edo berdin triste gaudenean, sarri ez da inportan hor daukagun aldamenean. Egoerak berak noizbait gainditu gaituenean, atzera biderik ez da beharra dagoenean. Naiz garrantzia hartu osoa ematea kosta, lotxazin beldurragatik galdu ohi dugu borroka. Damua etortzen zaigu ondoren atea joka, bera sentitutakoan ematea da erronka. Bakoitzak eman dezagun